Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak Pirinioak Bialde saiora. Gaur Otsagabian gaude eta gure lankideak Arne egin. Kaixo, Iker. Aurkeztuko duzu zure burua? Ni Iker Bizente naiz, aizkolaria naiz, Nafarroko txapeldune eta hemen Otsagabiko naiz. Eta nola hasi zinen aizkolarekin edo? Ni txikitatik hasi nintzen, nire atxe eta nire ama eta aizkolan ikusten nituen, nire lehen guzuk eta denak aizkolari dira, eta txikitatik nire atxekin da entrenamentu guzita jaten nintzen. Eta handik nahi gabe hasi nintzen joku bat bezala, oinez hasi nintzenen, 2-3 urtekin hasi nintzen, eta gaur arte egiten ditut. Eta gero txapelketetan eta horrela, noiz hasi zinen lehiatzen? 2 bat urtekin hasi nintzen serio gaizkoran, hor joko bat izatetik uzten edo joan zen, txapelketak eta hasi ziren, eta hor entrenatzen da hasi nintzen fuertego, eta hortik aurrea esango nuke izan dela gero eta garrantzitsuko. Eta hasieratik irabazten zenituen gauzak, ala joan zara hobetzen eta geroz eta maila altuagoa hartzen? Gero eta gehiago hobetzen. Gainera hola txikitan, ni txiken nintzen dendeban oso desarrollatu, orduan beste ni baino indar gehiago zuen daula, eta hasieran irabazten zitean nire adinegoak eta hola, baina gero seitun hasi nintzen irabazten eta hola, eta hortik aurrea, 15 bat urtetik aurrea edo gehiago irabazten bai. Eta zuk entrenatzen zenuen hemen zure kabuz, familiarekin edo badago nolabait zakit talderen bat edo? Talden bat eta hola badago, eskolan bat, baina nik suerte izan dut etxeen aizkora munduko jendea izan du die, atxeek beti da nik laundu dit asko, eta beha entrenatzea jaten zenetan, nire hasten ditzen aizkoa hartu eta ez nire horretan kolpeka. Horren entrenatzen zenuen etxean, entrenador personal bezala? Bai, etxean nola entrenatzen ditzen, oraindik beha da nire entrenadorea, preparadorek eta hola badauzku, baina aparte teknikako entrenadorea bera da, eta berakin seitzet etxen. Eta esan duzu, Otsagabian eskolan badagoela ere erakasten dutela edo nola? Ez, eskolan bertan ez. Aparte daude eskola batzuk aizkora erakusten duenak eta hola, Sakanan eta bada eskolan bat. Baina hemen Otsagabian? Ez, hemen bertan ez dago deus ez. Ni suerte dauketatxe eduki dutela aizkolarie, baina bestela zaie. Eta zenbat entrenatzen duzu? Oain, aizkoran 2-3 hasten eta gero bizikletan egiten naiz, korrika, fisikoa lantzen, gimnasioan eta lare bai, hasten 6 bat egun. Ia egunero. Eta libre duzun eguna deskanso edo aprobetxatzen duzu? Bai, da. Libre dauketen egune deskanso itxet, lasai ibili beharra dauket, launekin eta ere gauzak eta itxeko aprobetxatzen, baina beti nahiko lasai. Eta ikasketak eta hainbeste entrenamendu konpaginatzean nolako izan da? Zaila da egia esan, ikasketak denbora asko kentzen du, goiz guzie klasen ibiltzen naiz eta gero atxaldez ikasi behar bat edo, eta entrenatu, askotan pixkoatak goiatzen naiz, baina baina arte nahiko ongean bandut eta ongi. Eta hemen herrian, zure familiaz aparte, badaude beste aizkolariak? Ez, hemen Otsagabin ez da inor, ni naiz bakarra, atxeia erretiratu zen, eta ni bakarra nau, eta ez da herri bate esateko afizio ikarria dagoanik, eta ez ni bakarrik biltzen naiz. Beraz, txapelketetan eta ezagutu duzu beste tokitako jendea? Bai, txapelketetan da, Euskal Herriko jende, parte askotako jendekin ibiltzen gara, gero munduko txapelketetan da ere, Australia jaten naiz da, jendekin da asko ibiltzen naiz, eta gehien bat hemen ibiltzen Euskal Herrin da Euskal Herriko jendekin.
Eta esango zenuke jendeak ezagutzen zaituela eta badakiela zer egiten duzun? Bueno, zonaka nik uste dela, ez? Zonaka afizio gehiago dago, beste batzutan gutxigo, eta afizioa dagoen zonatan, kaletik zoaz eta jendek ezagutzen zaiteo, eta hola, bai. Eta esaten dizkizute gauzak, zerbait? Bai, beti, txapelketan bat garrantzitsu heldua da eta holare jende gehiak egiten dut, eta beti animoak eman da holako gauzek askotan. Beraz, baloratzen dute egiten duzuna? Bai, hola pixko bat seitzen duen jendek eta esan asko baloratzen dula, eta eskertzen da gainea. Eta beraz, esan duzu Euskal Herriko aizkolariak ezagutzen dituzula eta iparraldekoak ere sartzen dira. Bai, txapelketatan Euskal Herri guztiko jendea ibiltzen gai, iparraldean hainbeste aizkolari ez dago, baina ibiltzen dienak ezautzetxu eta bakigu beraien berri. Eta esango zenukean desberdina dela aizkolari izatea hemen konparatuta? Hemen han esan duten bezala, jende gutxiko ibiltzen da, hemen Nafarroan eta Gipuzkoan gehien bat jende asko ibiltzen ga. Txapelketetan nivel handia dago, Gipuzkoan eta Nafarrokoan, eta han hori izango du igual nivel gutxixo dagoela, jende gutxi gore haitzen delako eta txapelketeak eta hola ez duen nivel askorik baina. Eta gero munduan zehar, ibiltzen diren aizkolariak, nongoak dira gehien bat? 26 lurralde daude, aizkoan haitzen dienak, eta ezberdintasun bat due gurekin. Gu hemen beti lan luzetan da ibiltzen ga, eta haik ibiltzen die beti eur bakar bateko lanetan. Eta orduan, hori nahiko ezberdine da, eta munduko txapelketetan eta beti eur batea izaten da, eta 26 lurralde ibiltzen die, baina gehien bat hobentsuna, Australia, Kanada, Estatu Batuak, Zelanda Berria, izaten dira. Eta hemen Euskal Herrian egiten den modalitate bera edo, egiten da beste tokitan ere? Ez, hemen izaten da bakarrik, Segovia alden dare aizkolari desente da, bizi desente eta han egiten du, baina, Espainitik kanpo ez da inon egiten, ez. Eta txapelketetan, egiten dituzue proba desberdinak edo nolakoak dira? Bai, txapelketa ezberdina dauzku, batzuk lan luzek izaten dira bakarrik, 12-14 eur segiden moztea, eta beste txapelketa batzuk izaten dira, proba ezberdinekin, denbora hartzen joaten dira, zutik, etzanda eta hola, eta denbora gutxina pasatzen duena irabazten du. Beraz, entrenatzen duzu bi frogetarako, entrenamendu desberdinak edo? Bai, hori da. Ni entrenatzen naiz lan luze eta beste frogoitare bai, eta eur bakar bateare bai, munduko txapelketa baino pare bat 3 hilabete leheno, eur bakar batea jartzen naiz top entrenatzen, eta pixko bat den eta adaptatzen saiatzen ga. Eta jasotzen duzu diru laguntzarik edo, bizitzara, ontaz bizitzara? Bai, ni hain suerte ez ontaz bizi naiz, baina esan nahiko zaila da, kirolo hau, ez da oso ezagun ere, gastuk eta gaina oso handi die, eurre bera asko kostatzen da, nik suertea dauket, patrozinadore dauzketela, hoik batek urte guzin bosteten eurre emateit, mengo baiarak, eta gero beste 3 dauzket, eta horiek diru laguntza emateita eta hori esker bizi naiz. Uste duzu laguntza hauek gabe ezin izango zenukela jarraitu edo? Hoi da, patrozinadoreik ez bakinu izango, imposible izango litzake bai. Beraz, aizkolari bezala txapelketetan eta ibiltzeko behar duzu laguntza, beti? Bai, laguntza behar da. Aurreko muturren ibilita, igual gastu kubritzeko eta dinea teatzen zo, baina esan bezala eurren gastua aizkoraketare asko balio du, hautsi txendi eta hola, eta gastu handia da eta gastu ikubritzen asko behar da. Eta uste duzu aizkolarien artean elkarlana badagoela, zuen artean? Bai, gainea, generazio ezberdina gaude, lehen pike gehiota izaten zen, eta hain esan nik lagun handi dauzket nire kontrolioa dienak eta elkar desente lontzeu. Eta orain, bukatzeko aukera izan da iparraldeko aizkolariren bati, mezuren bat edo galderaren bat bidaltzeko, zer esango zenioke? Seitzeko lanen, gorra dela kirolau, baina seitzeko alduen guzti egiteko, eta hor badakit aizkolari gazte batzuk dabiltzela iparralden lanen da hasi nahien taula eta aurrera seitzeko.
Ba, mila esker, Iker, gurekin egoteagatik. Bale, eskerrik asko Eta ongi zuri. segi. Bai, berdin. Egunon, Egunon? zure buru aurkezten handi guzu? Bai, Mirentxu Ozkiniz, beraz Arne gitarra sortzez. Eta 7 urte ditut eta urratx behi elkarteko kidea niz. Beraz, Arnegi gitarra, Arnegi zenolako erria da aurkezten handi guzu hitz batzutan? Bai, mendiko erri txipi bat, berroita mar bat biztan lehen guru. Eta hori, pasaiako erri bat hemen Luzaideko eta Ibanetako bidea maigira. Eta erri polita, alainan. Eta polita izateaz gain, zer dira ebengo abantailak eta behar ba puntu negatiboak? Abantailak eta puntu negatiboak, hemen mendian bai gira, hementik urrupil mendian gira, beraz leku eta bista edekak bat dira. Gero negatiboak, ez dakit, erri txipi bat, dena jakiten da, hori izaiten alda alde hon bat eta alde txar bat. Alde ona ere jendeak elgar ezagutzen dutela eta gurutzatzeko manera badela ere hiri handi batean baino erreskiago. Urrats berriak elkarteko kidea zira, urrats berriak zer da elkarte bezala? Urrats berri da elkarte aski berria, 5 urte ditu orain, eta dantza elkarte bat da. Dantzaren inguruan sortu ginoen elkarte bat. Zergatik sortu zinuten ezen dantza talderik lehenago? Bada aspaldian besta komite bat eta besta komiteak zuen kabalkadaren antolatzeko ardura. Beraz hori kabalkada egiten da urte guziz erriko besten igandekari. Baina baginuen proiektu berezi bat Barkoseko eta San Franciscoko gazteekin. Eta beraz proiektu horren inguruan lotu ziren besta komiteko kideet ziren batzu. Eta bat ziren besta komiteko kide batzu ez zirenak lotu proiektu hori. Beraz ordean sentitu ginuen beharra beste elkarte baten sortzeko. Eta beraz hola dintzen urratu behi elkartearen sortzea. Ados, erran duzu kabalkadak badira, noiztik berriz hasi ziren, edo ez da inoiz gelditu kabalkadak, ez da hor gerozta gehiago badira, baina... Beraz, guk kabalkadari deitzen dako gu, igande atxaldetan, besta egunetan, igande atxaldearekin egiten dugun ikusgarri tipia. Baina ez da kabalkada bat, orain entzuten diren bezala egietan, toberekin, da dantza emanaldi tipi bat, betiko dantzekin, eta hori dako gu deitzen guk kabalkada. Eta noiztik baden hori entxatu ginen jakiten, justuki, beste urratx behi elkartearekin montatu ginen beste proiektu baten abia puntua izan zen hori, jakitea noiztik bazen dantza gure egian. Eta horrendako hasi ginen jenden lekukutasunak biltzen, argazki, txar eta ezain txarren biltzen. Eta ez dugu argietxi jakiten zonbat urte dituen kabalkadak. Baina badakigu duela 150 bat urte deia bezitzen zirela arneitarrak. Ados. Kanduzu dantza ikusgarri bat egin duziela, horrez gain beste proiektu batzu egin dituzie, liburu bat ere, zer dira proiektu horiek? Bai, beraz lehen proiektua eta hortik abiatu zen ere elkartearen sortzea, izan zen dantza ikusgarri bat sortu ginuela, beraz Barkoseko dantza elkartearekin eta San Franciscoko Euskal Etxearekin. Beraz hor 3 urteko proiektua izan zen, beraz lehen urtean 2013an joan ziren Barkoseko bi gazte xirotar dantzen erakusten San Franciscorat. 2014an beraz Bagoaz izeneko ikusgarria eman ginuen, behin Barkosen eta behin hemen Arnegin, eta hor parte hartu zuten San Franciscoko 6 gaztek. Eta ondoko urtean, beraz 2015an, gu joan ginen San Franciscorat. Beraz gu izan ginen Arnegitek 12 gazte eta Barkosetik 19. Beraz, 30 gazte izan ginen amaregunez Kaliforniarat. Beraz, hori zen gure lehen proiektu haundia eta biziki aberatsa izan zena. Eta hortik abiatu ginuen piskat gure bigarren proiektua, hasi ginen gogoetatzen, nuntik ginuen guk egean olako dantzaren inguruko hori gustua eta atxikimendua. Eta horretan hasi ginen beraz ikertzen, noiztik bazen kabalkada, noiz dantzatzen zuten, nok dantzatzen zuen. Eta hortik ari hasi ginen baginuela mentoaz liburu baten iteko mamia. Eta beraz hori argazki saharrak bildu genituen egian eta egitik kanpo, egiko jendeak elgarrizketatu genituen eta hori guzia bildu ginuen liburu batean. Elkartean zenbat ziste eta ze nor da publikoa barnean, Arnegitarrak bakarrik, dantzariak bakarrik?
Bai, biak, ahne gitarrak eta dantzariak. Gero egia, muntatu ginoalik elkartea, baginen denak ahne gitarrak eta ahenezakek gehienak ahnegin bizi ginen. Orain 5 urte eta gero, bakutsak egin du puskat bere bizia. Ahne gitarrak gelditzen gira, baina ez gira bortxaz ahnegin bizi. Eta denak dantzariak ginen, eta gira ere oraindik. Ados. Gai ez aldatuko dugu pixkat, Nafarroa garaia edo Nafarro provintzira, bazoaz batzutan? Bai, luzaiden biziniz orain, beraz hemen berian da, baina Nafarroa da. Eta bai, gertatzen zaut ere ibiltzea Nafarroan gehindi ba. Ados. Eta Otsagabia egia ezagutzen duzu? Pasatia izaniz deia eta izenez dantzarien gatik sustut, baina ez dut gehiagokoik ezautzen. Zira inoiz gelditu? Gelditu baina ez erteko maneran ezagutzen dutala. Pasatia izaniz, gelditia izaniz, egi biziki polita baita, baina hortikat ez ditut jendeak ezagutzen, ez dut... Justuki hango jenden ezagutzeko, behar hitz bat erraiten alduzu Arnegira etorrarazteko, zer erraiten altzinuke? Bai, jende guztiak ongi etorriak direla Arnegirat, eta ene ustez badugula lan handia iteko egualdeko jendeekin loturak sortzeko, eta Otsagabia handa, baina hemen berian ere badugu lan. Mil esker. Deurretaz. Kaixo, Mikel. Egunon. Kontatuko diguzu nor zaren zu? Bueno, ni Mikel Agoiz naiz, eta udaletxean nago, alkate ordea, eta hori sartu ginen duela 2 hilabete, eta nahiko berria lan honetan. Eta ze talderekin aurkeztu zinen? Otsagabia taldearekin. Hemen badira 2 talde, udaletxean EH Bildu eta Otsagabia. Baina biak ezkerrekoak, eta funtzionatzen dugu talde bat bezala. Otsagabia baditu 4 zinegotzi eta EH Bilduk 3. Eta ze programarekin edo aurkeztu zineten? Programa... azkenan zer egiten dugu, begiratu pixka bat, diagnostikatu zer gertatzen den hemen. Eta hemen arazorik larriena, ez bakarrik Otsagabia, baizik eta Pirineo osoan, bada despopulazioa. Eta horren sartu gara pixka bat despopulazioa aurre ematea, ez? Nahi duguna da bultzatu despopulazioaren kontrako neurriak, ez? Adibidez, zer gertatzen da, pisuak ez daude, hemen alokatzeko pisuak ez daude. Horren nahi duguna da, lortu, pisuak alkiler sozial edo, jendea etortzeko, edo nahi duena gelditzeko. Bestaldetik, jende heldua edo zaharra, joaten da Iruñara, eta orduan nahi duguna da, ahalik eta beranduago joatea, ez? Eta saiatu hemen izatea baldintzak hemen gelditzeko. Pixka bat, edo gazteren batek nahi badu negozio berria edo zerbait berria sortu, lagundu horretan. Hori da, ikuste dut, mobiliarik handiena. Beste aldetik badago eguneroko bizitza, ez? Kaleak, zaborrak, eta gauza guzti horietan ere, sartu behar gara eta ahalik eta hoberena egiten, ez? Beste aldetik, beste gauza bat nahi genuena zen aldatu pixka bat formak. Izatea dena parte hartzailea, ez? Dena, egin nahi ditugu bilerak populazioarekin, pixka bat jarraitzeko egunerokoa, konsultak egitea, gero euskara presentzia izatea, eta, pixka bat hurbilketa hori. Horiek izango ziren punturik nagusienak. Bestaldetik, proiektu handirik ez ditugu, zeren diru gutxi dago hemen. Pirineoan, hemen sarrera gutxi dago, udaletxean, oso gutxi, eta bakarrik behar duguna da, subentzioak lortu, holako gauza handiak egiteko. Adibidez kaleak, edo pisuak, eta bar. Eta zenbateko aurrekontua duzu? Askoa izan zen 1 milioi bat, baina, klaro, hortik gehiena, iaia erdia, gastatu zen obretan. Kaleak, edo tuberiak, eta alumbrau publiko, olako gauzetan, beti subentzioa jaso,
eta horretan sartu. Orduan, iaia 500.000 euro gastatu dira horretan. Osea, que, principios, zenbat diru dago hemen, 500.000 euro inguru. Eta nola erabaki zenuen nahi zenuela udaletxean sartu? Bueno, ikusten nuen denbora nuela, orainago jubilatua, eta orduan, gustatzen zait pixka bat sartzea gauza horietan, eta orduan nola nuen denborarik. Eta jendea animatu ninduen, esan nuen, bale, 4 urtetarako, barba da bai. Eta nola batez ere gogoa bazen talde oso polita. Eta nolakoa izan da momentuz esperientzia? Motza, baina... Motza, bilabete da matzagu. Uste zenuen bezalakoa ari da izaten? Bai, igual pensatzen genuen, baina okerrago. Lehenengo bilabete hauetan, esan nahi dut, lan aldetik nahiko asfixiante. Zenen justo hemen udan dago jende asko, arazo asko etortzen dira hemengoa, baina kanpoan bizi direnak, eta nahiko exigenteak zenbait gauzetan, ez? Gero obrak daude udan, eta orduan dena sartu da momentu berean. Nik uste dut ja uda pasata hasiko garela ja sartzen nahi dugun aferetan, ez? Eta Otsagabiari buruz, ze datu dizkiguzu eman? Datuak, adibidez, hemen biztanleak badira enpadronatuak gutxi gorabehera 500. Baina egia da bakarrik 350 bizi garela hemen. Baditut hemen datu pilo, grafikak eta hemen adibidez, esan daiteke, erdia baino gehiago heldua garela, ez? Hemen oso ume gutxi, baldin badira adibidez, 75 urtetatik gora, iaia da poblazioen erdia. Hori da nahiko larria, ez? Eta 0-6 urte arteko aurrak dira 80. Horan, populazioa zahartzen ari da, ez? Hemen gertatu zena, hasi zen 1950 urtetatik aurrera, jendea joaten, industrializazioa Iruñan, joaten zen hemen eta leku guztietan. Baina azken 10 urte hauetan, ere, nabaritu da berriro, jeitziera. Zer gertatzen da, hemen ja nekazari oso gutxi, lehenengo sektorea oso gutxi gelditzen dira, hemen batez ere ganadua dutenok, ezin da kompetentziarik egin, ez? Eta gero turismo bada gehigarri bat. Azken finean da temporal, ez? Badira 5 hilabete, uda, gero udazkena, zenbait asteburu, orduan hemen ez dago lan fijo bat, ez? Ez lehenengo sektorea, eta ari da lehenengo sektorea, turismo eta zerbitzuak. Eta horren inguruan, ibiltzen dira, gutxi gorabehera 250 langile, hemen Baiaran. Eta esango zenuke zerbitzuren bat falta dela hemen? Hombre, zerbitzuren bat, begiratzen badugu, badira zerbitzu batzuk logiko direla ez izatea, adibidez. Hemen hezkuntza mailan badugu 16 urte arte, batxillergoa ez dago, baina ezin dugu hemen batxillergo bat eskatu, zeren ez dago, ikusten dugu ez dela posible. Edo, ez daki, hospital bat, ez daki zonaldean, ezin da. Hombre, posible dira beste gauza batzu, hemen ez dago ginekologorik, joan behar da Iruñara, edo zein konsulta joan behar da Iruñara, edo nola da, espezialistak, bai, baina gero, igual, apurtzen baduzu zerbait, joan behar duzu rehabilitaziorik, rehabilitatzeko joan behar duzu egunero, Angotzara, Iruñara, olako gauzak ez daude hemen, ez? Gero, beste zerbitzu batzuk, falta dira, orokorrean nahiko ongi gaude, hezkuntzan eta osasungintzan nik uste dut nahiko ongi, ez? Ezin dugu eskatu, beste, dendak, badira dendak, baina, claro, igual nahiko eskaz, ez? Otsagabian zentratzen dira gehiago, Otsagabian ezkaroz, konzentratzen dira gehiago. Beste herri txikietan ez dago ezer, ez? Hombre, hobe daitezke zerbitzuak. Guk nahi duguna da neurriak hemen jendea gelditzeko. Bestela poliki desagertzen da populazioa. Orduan nahi duguna da Nafar gobernuak
hartu gaia, despopulazioa, ez gure arazoa bezala, baizik Nafarroako arazoa bezala, ez? Eta benetan esan, zer egin behar dugu, ez galtzeko ja Baiara hauek, Pirineo hiltzen ari da. Eta zein esango zenuke dela Otsagabiak duen potentzialik handiena? Otsagabia, bueno, pues horrela ikusita, lehenengo sektorea, posible litzateke, adibidez, ekologikoan, ez? Gaur egun ezin da konpetitu, baina ja ekologikoa eta gero merkatu hurbila eta horretan ikuste dut posibilitate bat dagoela. Hori izan daiteke bat, baina beti izan behar dira batzuk hemen ez dago bat bakarrik. Hori izan behar da lagunduta turismoarekin, edo zerbitzuekin, edo enpresa txikiekin, adibidez, zuratik hemen ez da ateretzen ezer, el pellet edo biomasa, horretan gutxi sartu gara eta hemen gehiena da basoa, ez? Claro, hemen ez dago dirurik montatzeko zerbait, hori izan behar da lagunduta edo kanpotik ekarrita edo orduan izan behar dira gauza batzuk egiteko herria, ez da fabrika handi bat, pues ez. Eta udaletxe honek badu harremana inguruko herrietako beste udaletxeekin? Bai, hemen, bueno, badago Baiara mailan, badago Baiarako junta. Baiarako junta hartzen ditu herri guztia, baina batez ere eramaten du Irati gestionatzen du Baiarak. Eta zenbait gauza egiten dira mankomunitateak, adibidez Zabor mankomunitatea edo zerbitzu sozialak edo uraren mankomunitatea dena da Baiara mailan. Gero bestaldetik egiten dira udaren arteko bilerak eta gero eta gehiago saiatzen gara amankomuna eramaten Baiara, ez? Hori Baiara moduan, beste Baiarakin erronkari eta zadaitzukin, badira harremanak, gaur egun sortu zen duela urte pare bat, edo Pirineoako maila. Pirineoko maila da, Pirineoko arazoak konpontzeko, Erro, Aezkoa, Artzibar, Erronkari eta Zaraitzu denon artean itea maila bat. Eta horiek, hor daudenak, joaten dira Nafar gobernura Pirineoaren izenean. Eta orduan badira relazioak alde horretatik, gero badira ere elkarte batzuk, adibidez hemen bizirik gaude elkartea, despopulazioaren kontra egiteko, gauza bera Erronkarin dago Txantxalan, eta gero Zaraitzu, Aezkoan badago Pirineoan lan eta bizi, eta 3 elkarte horiek elkartzen gara ere, hori aurre egiteko, ez? Orduan badira harremanak. Eta elkarlana ere. Bai, eta elkarlana. Gero jendearen artean festetan batez zen, gero errepideak dira beti transversala goiti bera, eta Baiaren artean oso txarrak. Komunikazioak beti ikusita daude eramateko Iruñara. Beti dago, hiria da, gaur egungo gizartea horrela da, konsumo, hiria, gaurko ez dakit, ideia da hiria, eta orduan hori aldatzen ez bintzartean, baina hemen adibidez transversales dago komunikaziorik iaia, nahiko txarrak. Eta iparraldeko herriekin baduzuen nolabaiteko harremanik? Iparraldekoekin baditugu, bada bat, nik uste dut orain funtzionatzen duena da, Baiara moduan, Baiara arloan bada, Baiara hauen artean egin da proiektu bat Iratin, ja badamatzagu 8 urte edo, Poktefa, Europako laguntzekin, eta batez ere Irati. Irati denon artean kudeatzeko. Iratiko basoa, dira hor, 4 Baiara, hor dago Zuberoa, Nafarroa, Aezkoa eta Zaraitzu. Eta lauen artean kudeatzen dugu hori. Horren saiatzen gara, denon artean marka bat egiten, ari gara hor sartzen, baina nahiko berde dago oraindik. Beraz bai elkartzen zaretela udaletxeetako kideak? Udaletxea baino Baiarakoak, bai. Eta gero bestaldetik badira beste harremanak, baina adibidez Otsagabia eta Atarratze, baina bada Jumelaz edo, eta egiten dena da, batez ere
folkloriko alde batetik, pues, festetan etortzen dira, dantzariak, hemengoak joaten dira horra, eta gero zenbait harremana, pues, kultura aldean ere, pues, zerbait egiten badute ekartzen dute, eta guk horra, eta bueno, batez ere gauza hori, saiatzen gara, pues, gero eta harremana gehiago. Gertatzen dena da, barrera dagoela, komunikazio txarrak dira, bai. Eta gustatuko litzaizuke hori harreman gehiago izatea, eta igual, herri berriekin ere? Bai, harreman gehiago, bai, gertatzen dena, egoera oso ezberdina dela, ez? Bai. Hori bai, eta legeak, eta orduan, pues, datu bat bezala, beste, iparralden, gazta, betiko adibidea, hango hartzaileek egiten dute gazta, arazorik gabe, hemen gazta egiteko behar dira, pues, ez dakizen neurri, bereziak, eta bar, nola diren ezberdinak legeak, zaila da batzutan alman komun egitea. Legeak alde batetik, errepideak bestaldetik, komunikazioak. Eta uste duzu, hango herri txikiek badituztela, adibidez Otsagabiak dituen arazo berdinak, ala beste mota batetako arazoak? Badute olako arazoren bat, baina hor nik uste dut adibidez, lehengo sektorea askoz hobe dagoela hemen baino. Legeen batik ez, jendea gelditu da, gazte batzuk gelditu dira. Orduan bai ganadua badute, gero komunikazioak ere hobeto dira, ez dakit badira hiriak, baina ez dago dena begiratu, baina badute arazoa, ez? Zuberoa ere despopulazioaren arazoa uste duzu. Badute, bai. Baina hemen gogorragoa? Ez dakit oso ongi, baina nik uste dut hemen larriagoa dela, bai. Eta uste duzuan, hartu dituztela neurriak hori gelditzeko? Pues ez, nik uste dut hori izan dela lana edo ez dakit ideiak aurrera eraman dituzte edo ez dakit hemen jendea joan da Iruñara. Ez dakit nola da hitza, emprendedor hitza da, emprendedoreak hemen gutxi izan dira. Jendea aurkitu badu lan Iruñan, ez dakit Volkswagen, edo beste leku batean joan da. Eta nik uste bestaldean, izan direla emprendedor gehiago. Eta ideia bat sortu bat negozio bat montatu dute, edo bat ezelen sektorea, laguntza gehiago izan dira. Nik uste dut hori, legeak haien alde daudela ere. Eta orain, bukatzeko aukera izan da iparraldeko udaletxeren batean da bilen norbaiti, galderaren bat edo mezuren bat bidaltzeko, zer esango zenioke? Bestaldekoi? Bai. Nik uste dut elkartu behar garela gehiago. Batez ere, egin behar dugu koordinatu gehiago eta arazo hauek haman komuna hartu ez. Nik uste dut, baiara moduan egiten den bezala, proiektu horrekin, iratiko proiektuan, gauza bera egin behar genuela udaletxen artean despopulazioarekin, edo lehenengo sektorearekin. Igual elkar konpartitu... Bai, konpartitu esperientziak. Zen oso aberasgarria da, haiek nola egin duten, esan, eta guk ere bai, hori da. Mila esker, Mikel, gurekin egotea. Bai, zuei. Egunon? Egunon, zieri. Ire buru orkestan diguzu? Beraz, Antxon Urrizaga, 35 urte ditut. Arneikin bizi izaniz beti idanik, pixka bat mugitu izanik, ere arnein bastu ditut urteik gehieskonak. Eta bi anai arreba ditut, eta baserriko etxaldeat eta baserri batetan bizi izaniz beti, eta gustu nin bezala baserrien segidare hartu dut, eta huaikotik familia tuik ere, 3 aurrekin, emazte batekin 3 aurrekin, arneiko xokoan bizi. Ados, beraz baserri bat bauzu, ze kabare bauzu eta ze egiten zu horrekin? Beraz, ni ari niz ardi askuntzan, gazniten ari, idoki eta oso irrati sok markan, bi marketan, eta jadanik aitamak negurasoakola ari ziren. Beraz, badu kasik ni bezain bat urte, 30 bat urte etxaldian gazna egiten dugula. Eta hori landuz eta arnei gure maneran arneiko xokoak biziaraziz.
Arnegi, justuki, aipatzen aldi guzu, zenolako herria da, zenbat biztanle, ze puntu onak eta behar negatiboak? Arnegin puntu onak da ono badabila jende, ehun tala bat jende bat dira, izan dira ehun bat gehiago dela 20 bat urte, gero serri guztiak bezala hartu zari dira gure xokoak ere, baina oraino bada gaztez, etxaldetan, beraz komerzio hori esker, behintia hori esker eta bada ere oraino jende Arne irateldu denik. Arne anitz zautia da benta horien dako, baina gure xokotan gira. Arnein etxaldeenak dira, bizpairu enpresa bat dira argintzan eta zurgintzen ari direnak, baina besanaz gehiena da laborantza. Ados. Zenolako laborantza egiten da gehienik Arnegin? Ekoizten dute bakoitzak haien esnea edo gero kooperatiba bat bada ere hemendik? Gauza diferentak badira Arnein, badira esnea ekoizten dutenak baita ere gehienik behi haragia eta saltzen dutenak horiek edo tratulanter edo letxeroek. Eta bestaldetik bagira lau gaznile, beraz guk gauneko izpena transformatzen dugu eta saltzen. Eta hortan, eta lauak, oaiko egunen lauak gazniten ari gira. Eta lauak ere sohmarkan, lauetaik biga idokin, gure mendiotako etxaldeok, ez dute, xokotako etxaldek ardia eta behiekin salbu, gure patarretan mendia 6 hilabetez erabiliz. Hola da gure sistema xoko baliatzeko ina launtza hola da. Ados. Ariz laborari bezala, zer da laborari lanetako gauz onak eta negatiboak? Aldatu da lana hainitz azken urteetan? Aldatu guk ez dugu ikusi intzutia salbu gure aitamer eta aitatxeamatxer hek nola izan ziren lanian dena eskuz, masinari gabe eta aizeria biziki gutikin. Baina guk aizeria hori gauza alde honetan da aizeria hori, gero hemen hauzo untan berian baziren leheno itamar laborari. Horai zazpizortzi gira, ez da diagaizki, ez da egiten aliteik egutio, entralian egutio, baina eta ono gazteak bagira. Gero nire etxe ekoizle gisa hortan da beste laborantzak eta bezala. Gure maneran direktuki ari gira kontsumitzaileekin eta harremanetan gira sarbitzapenentzat eta haien iritziare badu urtean zehar. Eta ordean beste gizatea eta ez gira seur bat dira niguan asposti leite laborari guziak zela gure xokoan gira. Baina gero udan zehar eta lajazken arte beti saltzapenekin eta mugitzen gira anitz eta jendeak usten dugu eta hortan da gure ofizioari kartzen dako bere irudia eta irudi eder bat eta baina gero da laborantza guzitan bezala lana anitz bada eta hori da familiako bizi bat da, ez da ni bakarrik eta langile eta etxekoak ere ari dira eta denen beharra bada eta familia guziak ere segitzen du etxaldeko lanetan, ez da etxaldeaten bakarrik hartzen eta ono gutiago etxeko izpenetan. Elkarte batean ere edo elkarte batzutan parte hartzen duk, aipatzen aldi guzu zein diren? Elkarteik azken urteotan Arnein berian bazen elkarte bat bada, elkarte bat urratz berri eta elkarte hori jantzari edo beste edozein proiektu buruz lotutakoa den elkarte bat da. Jakinez errian berian jadanik erriko besten antolatzeko gaztek badela gaztek antolatzen duten eta guk gure aldian egin ginen erriko besten antolatzea. Eta hortaz bestalde beste elkarte horire muntatu ginen proiektu bat Barkoseko jantzariekin egin behar ginen eta San Franciscoko jantzari batzuekin.
eskola dantzakoekin. Eta hori buruz, gioztik ez da ez bada beste proiekturik abiatuik, baina hori 2015 zen, 2015 eta hori laspost urte honetan tozagiriko da, gero pausatzen gira ere artetik zen eta zen aski. Eta gero laborantza mailan, hor badu diazun baitu urte, idoki eta etxeko izleen elkarte horretan segitzen girela, segitzen izala ere. Eta hor, bada lan ere laborantzari lotzen gira anitz, horretan lantzen dugu. Nafarroa garaia edo Nafarroa provintzia ezagutzen zu, batzutan bazoa zara? Bai, betita gehiago ibiltzen. Eta beste probintzietara ere egoaldean. Betita gehiago ezagutzen duguna Otxagabia, preseski, pixka bat, gero Iruñat ere betita gehiago, besta Luzaide nondik ez, Luzaide guk erdia Luzaidarrak gira. Aitain alderdiko familiein gehieskoenak Luzaidarrak ziren, eta harremanak ere beti atxiki ditu Luzaidarrekin. Betidanik Luzaide eta gero guai betita gehiago erraiten nina Iruñat, hor gutzatzen hasten gira beste alderdiko laborariekin ere, Gasnilekin ere, eta hor harremanak badira eta lanien betita gehiago izena, galdia bada eta betita gehiago gure antolakuntzan eta egoaldekoekin eta betita gehiago izena gira. Zer da, lan harreman bat egiten duzina? Gehien ere, gazte sinot ginelaik ardura bestak eta bestalderdirat horbeitzetatik haste eta izaban ere ibilik auritzen gehin eta ez da dudaik. Guai gehiago elkar lan hori, gehiago laborantxari buruz eta lanari buruz, entikat gehiago. Aipatuk Otxagabian adibidez ezagutzen dukan? Ostatu xarman bat, ibilaldi polit bat ere egin, besta polit bat intzutia baina utsin duna urten ere, beraz lehengo Otxagabia besta bat hori lehengo maniretan eta lehengo jendiak bestitia din bezala eta hori utsinik. Gero ez baitez bada gehiagoko ikango karrika eder eta hori zautiak berkiten. Eta bukatzeko, hango jenderi mezu bat pasarazteko, arnegira etortzeko zer egiten antzinuke? Arnegira etortzeko, sinpleki ikusten du gure jatea bien gelaik eskolarak laun erri berekoak gira. Beti erria bera du, bakotxak gaun erria bera du gutienik zautzen aldi oro eta inguruak. Eta beraz guk ere ibilaldi bat bezik balimazen ibilaldi bat indugularik, hango xokoak ikusten dugu eta jendeak gutzatzen delaik, harremanak atera sortzen delaik, ez da gaizkio beti hobekio da. Eta arnein ere, ibilaldi eder bat bada, ostatu atzore bat da, jendeak gu, eta frango menditar jendea da, eta hortan ageri da hiritik, hirian ere badira jende xakuantak, baina menditarrak gure lehengo maneretan eta xumeagoak jendeak ahuntegitak gisa, eta eskolegian bereziki izan dain alderdietetan besteran nietan bai. Mil esker? Mil esker ziri. Eta beste bat arte? Beste bat arte, aio. Kaixo, Maili. Kaixo. Aurkeztuko duzu zure burua? Ni Maili naiz, 24 urte ditut, hemengo Otxagabiako naiz. Eta hemengo denda batean egiten du lan, nire amaren dendan. Nola ditzen da, denda? Gaierre denda, ez dakit. Eta ze motatako denda da? Bada supermerkatu txiki bat bezalakoa, badu hori supermerkatutan egoten dena, fruta eta txarkuteria edo. Eta da hemen badaude supermerkatu gehiago, ala hori da? Bai, badago beste supermerkatu bat. Antzekoa ere? Bai, antzekoa bai. Eta noiztik duzu denda hau?
Gurea da duela 5 urtetatik, baina hori ireki zuten aurretik Osabaizebek. Eta ere supermerkatu moduan? Bai, hori bereik ireki zuten supermerkatu moduan, eta lehenagoa zen opari denda bat. Eta gero pasazitzueten zuei, eta orain zuzabiltza hor, amarekin, esan duzu? Bai, hori da. Eta jende asko, joaten da, erostera? Bai, neguan hemen ez dagoen ez jende asko, baina udan bai, udan turistekin eta bai. Eta zer dut egi duzu edo? Orain udan goizetan irekitzen dugu 9:00-tatik 1:30 eta arratsaldetan 5:00-tatik 8:30 edo. Eta hemen Otsagabian negozio bat izatea erresa da edo nolakoa da? Esan duzu udan ongi, baina udan ongi, baina hori gero neguan hemen dago oso jende gutxi eta orduan hor kostatzen da pixka gehiago, baina Baina konpentsatzen du... Bai. Esango zenuke baiet. Bai. Eta uste duzu hemen negozio gehiago behar direla edo... Ez, udan igual beharko ziren edo ez dakit taberna gehiago edo jende asko dagoelako, baina gero udan ezin dira mantendu gehiago orduan. Eta ze denda mota edo komertzio mota daude hemen herrian? Daude hori 2 supermerkatu, biokindegi, arategi bat, farmazia bat, eta hori komertzio gehiago ez dago. Eta zuen artean baduzue harremana? Bai. Baina baduzue elkarteren bat edo zerbait, edo elkarlanean aritzen zarete? Ez, elkarlanean ez gara ibiltzen ez. Osa, bakoitza bere kontura? Bai. Baina gero elkar ezagutzen duzu, ez? Bai, hori da. Eta igual norbaitek laguntza behar duenean edo, elkar laguntzen duzu edo? Ez dakit, oraindik, ez dakit. Ez da suertatu egoerarik, ez oraindik? Ez, hori da. Eta hemen negozio bat montatzeko edo irekitzeko orduan uste duzu badaudela errestasunak edo zaila dela? Zaila da, hori, negozio bat irekitzea beti baldin bada zaila, hemen irekitzean atez ere hori neguari aurregin baldin badiozu eta beti da pixka zailagoa, baina ilusioa baldin badaukazu. Eta gazteentzat lan aukerak hemen badaude? Gutxi, egia esan. Badaude aukerak eta gainera desberdinak eta sektore guztietakoak eta baina depende ze arlotan egin nahi duzun lan joan behar duzu Iruñera edo gertuen Iruñera. Eta hemen gutxi gora bera zenbat gazte ibiltzen zarete herrian? Ez dakit. Adibidez, ez dakit zure adinekoak edo? Nire adinekoak justo gutxi gara eta neguan zehar bizi direnak ere oso gutxi. Baina hori, neguan elkartzen gara adin guztietakoak eta kuadrilla ezberdinetakoak, baina Eta esango zenuke gazte gehienak kanpora joaten direla, ala hemen gelditzen direla? Bai, gehienak egin behar dute lan behintzat Iruñan eta astebururo etortzen diren arren hori, astean zehar egin behar dute Iruñan, lanean edo ikasten. Eta uste duzu kanpora joaten direnek nahiko luketela hemen gelditu? Bai, askok izango lukete hemen beren lanetan ibiltzeko aukera, egingo luke. Beraz, arazoa da, hemen ez dutela lan aukera hori, ez? Bai, hori. Eta horregatik gazteak joaten dira gehiago hirietara, Iruñara, kasu honetan, gehien bat? Bai, gehien bat Iruñara, bai. Eta hemen, baduzue harremana inguruko beste herrietako, denda moduan, inguruko herrietako beste supermerkatu txikiak ezagutzen dituzu, eta... Ezagutu bai, baina hori, ezagutu eta... Baina hori, harreman gutxi. Bai. Eta gazte supermerkatu bezala igual ez. Igual pertsonekin eta hori bai, baina hori. Eta gazte bezala inguruko gazteak elkar ezagutzen duzu, Bai, ezagutze ditugu, bai. Edo txikitan egin genituelako eskolen artean zerbait elkarrekin, edo gero ja gaztetan igual gazteak elkartu garenean edo gazte taldeak elkartu garenean. Eta iparraldeko herriekin baduzuen nolabaiteko harremanik? Gutxi, oso gutxi. Ezagutzen dituzu, hango herriren bat atarratze edo... Herriak bai, baina nik egia esan adibidez gazteak ez ditutera ezagutzen ez. Orduan, eta hain gertu izan da, uste duzu harreman gehiago posible litzatekeela zuen artean? Posible izango zen, baina ez dakitzea. Azkenean guk tiratzen dugu gehiago hori Iruñara edo, eta orduan arazo gu tiratzen ezertara. Eta uste duzu hango egoera desberdina dela hemengoarekin konparatuz? Azkenean izango da antzekoa, ez? Azkenean herri txikiak eta hori izango dira antzekoak ezakit. Eta orain, bukatzeko aukera izan da mezu edo galderaren bat bidaltzeko, adibidez, iparraldeko herri txiki batean denda batetan lanean ari diren gazte bati, zer esango zenioke?
Ba, Bururatuko zitzaizun. ez dakit, orain ez dakit. Ez bururatzen ezer. Uste duzu zerbait desberdina egingo dutela han, edo antolatzeko modua, edo lan egiteko modua? Ez dakit. Ez duzu idea? Suposatzen dut izango derantzekoa ez, ez dakit. Bueno, eta behintzat elkar ezagutzea igual. Bai, igual egongo zen ongi bai. Bueno, ba, eskerrik asko. Zuei. Maili eta ongi bili. Zuei. Egunon? Egunon. Zure buru orkestan aldi guzu? Bai, donc Amaia Izagerra deitzen niz. Hogeita bat urte ditut eta Ondarlan bizi niz. Da nahiko kartier tipi bat. Ados, Ondarlan, kartiera berba orkestan aldi guzu ez ezagutzen ez dutenentzat? Da Arneiko zoko batean eta Espainiaren pajian. Usten dugu luzaide gure kartieretik. Ados, zer da, edo zertan ari zira? Estudiante niz komerzializazioan Dona Paulen. Hene bigarren urtea dut. Ados, Arnegin bizi, Arnegin elkarte batean ere ari zira. Bai. Zein elkarte eta... Da Arneiko komitea. Donc prestatzen ditugu urtero bestak. Eta ogoi bat gira. Gazte, abiaden gira urtetik, oita bostera ino. Ados. Eta bestak antolatzen, noiz dira bestak, zenbat denbora, zein horako programa bada? Agogilan pasten dira, usu dira mazazpitik oita biraino. Lau egunez, ostiala... Ostialetik larun bat, Ibiakoitza? Ibiakoitzal, igandia eta aste artean. Ditugu. Eta Ibiakoitza da zikiloa. Igandian badugu kabalkada eta aste artean erritarren eguna. Zergatik astelenez ez da deus egiten? Pausu. Pausu azken egunarentzat indar gehiago egiteko? Hala, eta dena garbitzeko eta prestatzeko ere. Ados, zenbat denbora ari zira komitean eta zerrentzat ari zira komitean? Hemen beti handitu baitut eta duela 5 urte komitean izala. Ados, komitean izaitea edo Arnegin bizitzean, zer dira puntu positibo eta zer dira puntu negatiboak hemen? Dira positibo hemen dian girelako, tranquil gira, egoaldetik ez gira urrun, eta negatibo ez dakit. Berri oso polita da ere. Hori negatiboetan? Ez bat ere, ez. Ados. Ez dugu puntu negatiborik ez da. Ados. Hotsa gabia edo Nafarroa garaia bai bat zoaz batzutan. Hotsa gabia egia, entzuna duzu aipatzen? Ba, entzuna dut, baina eniz sekula joan ara. Ados. Behar ba, han ezagutzeko gogoa bazinuke erri hori edo... Mentoz pastean, ona, Ados. Hango jendeak honera etorrarazteko zer gaiten antzinuke? Zergatik Arnegi bisitatu behar da, edo etorri behar da Arnegira? Jitipi bat da eta untsagira hemen. Edena balira, plaza, mendia. Ados. Ebe mila eskerrenitz? Deusetaz, metxizuri. Kaixo, Patrizia. Kaixo. Aurkeztuko duzu zure burua? Bai, ni Patrizia Alberdi naiz. Otsagabiako Turismo Bulego eta Naturinterpretazio Zentroan egiten dut lan. 3 pertsonako lantaldea gara, denak Baiaran bizi gara. Eta pixkat danetik egiten dugu, bai ingurumen arloa landu Naturzentroa garenez, eta baita ere turismo arloa, azkenean orain jende pila bat hartzen dugu orain udaran momentu honetan, eta azkenean jendea atenditu eta dena. Eta zenbat denbora daramazu hemen? 11 urte nabil hemen. Eta lehenagotik ja bat zegoen turismo bulegoa? Bai, turismo bulegoa berez urte asko darama, Nafarroako gobernuko erronkarin, beste bate Otsagabia, 10 bat bulego gara, eta Otsagabia da garrantzitsua. Garrantzitsua guretako behintzat, baina lan asko egiten da, bulego
bulego ederra daukagu, eta, bueno, jende asko badator etortzen da ona bizitatzera. Bai, bera, aurrek urtean 40.000 pertsona ero pasatu ziren bulegotik, eta jende hartzen dugu bai. Berez, Irati izango zen igual gure puntu ero ez dakit nola esan, izango zen gure naturgiroko ez dakit rekursorik handiena. Eta jendea igual Irati entzun da, gure ingurura gertzen dira. Bai. Eta bereziki ze garaitan etortzen da jende gehien? Baduzu horrela? Bai, izan daitek, gehien hartzen duguna udara bai, denok nik uste gehienetan jende gehiena udaran etortzen da. Iratiko udazken koloreak direla eta urrian ere, udazkenean hartzen dugu bisitari asko, Eta gertatzen dena da jendeak ez dituela inbeste opor, baina egia da, aste barruan izaten dugula jendea, aste burutan, eta gero badaude zubi bikainak hor izaten da Pilar, eta Los Santoseko zubi horretan ere izaten ditugu. Aste santuak eta halako jaigo guztiak, eta gaur egun nabarmentzen ari dena da, bai udaberria ere, gero eta gehiago erakargarria izaten ari dela, eta maiatzan ere hartzen dugu jendea, ekaina, azkenean, urte osoa, elurra ere lantzen da, Agodi daukagu Ipar-Eski zentroa, eta elurra ere lantzen dugu egia da igual, adibidez Erronkari gure Alboko baiaran, elurre gehiago egon daiteke, baina guk ere elur pixka lantzen dugu. Baina bai, ezin gara kexatu, azkenean lan egiten da, eta gure nahia ere da, pixka turismoa ez zentratzea bakarrik udaran, Aste Santu ero alako fetxetatik pixka atera, eta turismotik ere bizitzeko, konstante izan behar da. Eta orduan, beti irekitzen duzu hemen? Bai, guk egiten dugu lan urte osoan, zabalik dago bulegoa. Egia da, murrizketak egoten direla, adibidez, orain egiten dugu lan egunero, goizez eta arratzaldez. Eta neguan adibidez egiten dugu, aste barruan, goizez bakarrik zabaltzen dugu. Baina, gero badukagu ere eski kanpaina, neguan, orduan arratzalde batzuk ere irekiten ditugu, eta bai, berez, egunero. Eta etortzen den jendea, bereziki nongoa da? Hemen ingurukoa edo urrunagotik? Beira, hori bai izan daitekela segun ze fetxetan. Orain abuztu honetan, hemen gaurko estatistikak begiratuta, nik esango nuke gehienak direla Levante ingurukoak. Ero esango du mediterraneokoak, izango dira Barcelona, bai Girona, Tarragona, hor Kataluniakoak, eta beste gehien bat asko ere Valentzia. Bai Alicante, Castellón eta Valentziakoak pila bat. Nik ez dakit beroa eragin da, hango bero ezetasuna eurek esaten dute, kriston ondo egoten direla hemen, bai gure klima, baina ez bakarrik otxagabian, hartuko dugu pizkat Nafarro guztian, bai. Egon daiteke azkenean Nafarroan bikain egoten direla, gure gaba oso ondo egiten dela lo, freskatu egiten dela, eta posik daude bai. Eta gero, egia da igual, Aste Santu eta alako beste zubietan, ero festa egunetan, nik esango nuke direla gure alboko erkidegoak, hau da, bintzap Euskal Herrikoak, esango dugu Gipuzkoarrak, Arabarrak, baina gertuko probintzakoak, Errioxa, Aragoi, holan, pixkat gertukoak etortzen dira. Eta ze informazio mota eskatzen dute gehien bat? Gehienak ibilbideak. Pixkat zer egin daiteke, ibilbideak, familiakin asko etortzen dira, Irati da lehengo galdetzen dutena, baina gero Iratik ez aparte da zer egin daiteken gure herritan. Bai, Iratin paseatu, seguro, baina gero herrira jeitsi eta herrietan zer. Nun bazkaldu, gure gastronomia daztatu, eta asko galdetzen dute hori pixkat herri inguruko pasioak, eta netik. Eta uste duzu hemen badagoela ezagutzen ez den zerbait eta merezi duena jendeak jakitea ezagutzea? Bueno, gauza asko daude, egia da, denok pixkat batzutan turista gara, eta askok egiten dugu pixkat berdina. Egia da, Irati bikaina dela, 17.500 hektaria, eta askok esaten dute igual doia zitsu ezin txiki badaukagu hor Iratiko etxeetatik, eta hori bakarri da, Iratiko etxeetatik kilometrora dauna. Bueno, pues berez, Iratin ibiltzeko, onjotara etortzeko, badaude kriston toki ederrak. Gertatzen dena da, pixkat ibili behar dela. Igual ja laborduko mendigueltein behar dela, pixkat ez berdina. Eta inguruko beste turismo bulegoekin, baduzu harremana zuen artean? Bueno, Erronkarikoekin, azkenean kidea gara, baina nik uste Erronkari, Ilunberriko naturinterpretazio zentroa, bai
batzu laguna gara, claro, bai Zangotzako neskekin ere, laguna Xabierreko bulegokoekin, eta Aragoikoekin ere, Ansokoekin ere tratua daukagu, Ester laguna ere da. Bueno, pues azkenian urteak daramagu, askotan guk informazioa bidali, eurek ere, batzutan bilerak izan ditugu, eta pues azkenian harremanak egiten dira. Eta baduzu amankomuneko proiekturik? Izan dugu, egon gara pixka lantzen, badaukagu oso berezia den gure enarak deitzen dira, ezta? Gure amamak ara juten ziren Maulera. Eta ez ziren bakarrik gure, ziren antxina hori izan zen gutxi gara bera, orain izan behar nizun, gutxiko hori postu. Izan behar zen, ziren gure amamak juten ziren Maulera negua pasatzen zuten lanean, espartinak egiten. Eta ez ziren bakarrik zaraitzukoak, ziren erronkariko emakumeak, zaraitzukoak eta ansokoak ere, eta baita etxokoak. Eta juten ziren Maulera, eta zeuden espartinak, alpargatak egiten zituen fabrika. Eta gero, deitzen zieten enarak etortzen zirelako berriz udaberrirako. Eta horrekin bat eginda, Mauleko bulegoekin ere harremana izan dugu. Ez dago proiektu fisiko bat, baina bai daukagu historia. Orduan batzutan egin dugu ero bilera, ero txarlak, ero zerbait, ero pasatu dugu dokumental bat bulegoetatik, ero harreman txiki hori badaukagu. Eta etorkizunera begira, uste duzu proiektu amankomunak posibleak direla? Hombre, izan beharko ziren, Bai, hori iparraldekoekin nik uste gero eta lan gehiago egin beharko dugu. Azkenean, herri bat gara, lurralde berdina daukagu. Irati adibidez, ejemplu polita da, Irati berez 4 baiara dira. 2 iparraldekoak, Garasi eta Siberuakoa, eta beste 2 geu gara, Aezkoa eta Zaraitzuarrak. Orduan, hori da proiektu amankomuna. Azkenean mapa berdina egitea lortu dugu, aspaldi ziren dena mapa, Goitza zeukan bere mapa, Iratiko bere mapa, zirudin bestiak ez zirela existitzen. Azkenean lortu da proiektu bereziak daude, Interreg eta Poktefa eta lako proiektuak Europarrak horrek dirua ere moten dute, eta gero eta harreman gehiago eduki, nik uste, danontzat aberastasuna behintzat hortan datza, esatea gero eta harreman gehiago izan, lurralde berdina daukagu, eta ez dakit. Orduan, Iratiren inguruan bai bildu zaretela, eta ezagutzen dituzu iparraldeen turismoaren arloan lanean dabiltzan pertsona? Batzuk txaletekin adibidez, Josi eta hango iparraldeko txaletekin harremana daukagu. Guk konkretuki Tardetxeko nezkekin ere harremana daukagu, handaude Magilu, Mari Kristin, horrek dira, atarratxeko bulegoko nezkak ere ezagutze ditugu. Dena nezkak esaten dut, gizonak ere badaude, baina, azkenean eurekin tratua daukagu. Uste duzu hango turismoaren egoera desberdina dela, hemengoarekin konparatu? Bulegoak dira ezberdinak. Eurek kapasitate gehiago daukate gestiorako, bale? Guk informazioa eskaintzen dugu, baina adibidez nik ezin dut reserva egin. Neri igual batzuk eskatzen diate, kontratatu dezakegu, kontratatu dezaket Iratitik buelta bat emoteko bizikleta elektrikoak, eta nik ezin dut gestio hori zuzenean egin. Nik emon behar dizut zuri telefonoa, nork alokatzen duen bizikleta, eta iparralden adibidez gestioak egin dizakete. Zuk eskatze duzu, zuzenean nahi duzu zerbait kontratatu, eta eurek egin dezakete. Komisio txiki bat kobratu, erozeo zer. Bidai agentzia estiloko zerbait egiten dute. Orduan, da araudia izango da ezberdina? Bai, eta nik uste gestioa hori da, araudia kudeaketa, bulegoen kudeaketa hori ezberdina da. Publiko eta pribatu moduan, bale? Eurek ere, bai, autofinantziatu moduan egiten dira. Eta guk ez daukagu hainbeste kapasitate. Eta horretaz gain lan egiteko orduan, uste duzu egiten dituztela? Antxerako, bai, nik ere egon da, azkenean igual ikusi, eta lan ezberdinak egiten dute, igual, taldeak ere antolatzen dituzte, eurak ere tortzen dira taldeekin, baina gero, mostradoreko lana berdin, eurek ere azaltzen dute zer egin, eta batzutan ere hemen jartzen dugu, guk ere egiten ditugu eskursioak adibidez, ezagutzeko, Irati ezagutzeko, baina ingurumen hezkuntza programa barruan, eta jartzen ditugu kartelak, bihar egongo da irteera, eta eurek ere antzerako egiten dute. Eta hemen informazioa emateaz gain, antolatzen dituzue ez dakit ekintza desberdinak? Guk sorte hori daukagu, azkenean, hori saiatzen gara, egiten dugu negu osoko programa, baina ez bulego moduan.
Bulegoa soilik direnek ez dute ekintzarik antolatzen, baina geu gara bulego eta natur interpretazio zentroa. Orduan hor ingurumen arloa lantzeko egiten ditugu bai irteerak, egiten ditugu erakusketak, eta adibidez orain, udaran adibidez egiten ditugu bi irteera. Asteartero Benasako arroia ezagutzera joten gara goizetan, eta ostiralero Irati Aboditik ezagutzen dugu. Irati Abista de Pajaro ditzen diogu, Irati gailurretatik ikusteko, eta egiten dugu 10:00-tik ordu bat erdietara. Eta horlako saridak ere bizitasuna emoten dute, jendeak ere orain turista asko apuntatzen dira, gero udaberriko irteerak adibidez egiten ditugu herriarentzat. Herri ero hemengo jendearentzat, azketen ze pasatzen zaigu, askotan guk ez dugu ezagutzen gurea. Hemen lan egiten dutenek ere, tokatu zaielako, baina ez dute ezagutzen. Orduan, pentsatu, orain dela gutxi egon ginen, iparraldeko kaskada urjauzi bikaina dago, dela pista. Eta jun ginen, noiz jun ginen, ekainan. 30 pertsona irten ginen, baina hortik, 30-etatik 2 ziren bakarrik kanpokoak. Amatan neska bat gipuzkoarrak. Beste guztiak ziren baiarakoak. Batzuk aezkoarrak, beste batzuk hartze baiarakoak, eta beste batzuk erronkarikoak. Eta ez zuten ezagutzen nun zen, eta hori ere polita. Hemengo jendeak ere inguruko... Karo, gero eta hobeto ezagutu hori da. Zonaldea ezagutu, gero eta gehiago ezagutu, gero eta gehiago maitatzen duzu, gero eta gehiago azaldu dezakezu, eta pixka gurea ere ezagutzeko. Eta etorkizunera begira baduzue proiektu berriren bat egiteko asmorik, edo? Momentuz, pendiente gaude, hauek ere, gure gestioak ere 4 urtero ero berrizten dira, proiektu asko ezin ditugu eduki, gu enpresa txiki bagara, eta 3 langilok atera izan dugu naturzentroaren eta turismo bulegoaren gestioa. Baina hori ere berriz atera barko dugu, ero beste pertsona batzuk etorriko dira, ero ez dakit, nahi dut esan horrekin oso urrutira ezin dugula proiektu asko egin. Baina berez lan polita da, eta ez dakit, herrian egoteko eta gustora. Eta orain, bukatzeko aukera izan da iparralden turismo bulego batean lan egiten duen norbaiti, ez dakit mezu galdera edo proposamenen bat bidaltzeko, zer esango zenioke? Zer esango, baina holan adibidez gure maulekoei, ero tardetzeko neskei, atarratzekoei, zer esango nien, etortzen dira, gurekin harreman gehiago izan beharko gendula, badakit portua handi bat dugula, baina igual amankomuneko ekintzaren bat egin, udaran, neguan, ez dakit, baina neguan elur asko izaten dugu, baina ez dakit nola, zerbait elkarrekin egin beharko gendula, bai. Beraz hemen prest egongo zinatu. Bai, eta baita Aragoikoekin, ez bakarrik iparralde, azkenean muga oso gertu daukagu. Baina bai, ez dugu muga fizikotzat hartzen, hori mendia biona da. Esaten dugu, azkenean gure hori irati ingurua, iratia ere biona zakit. Bai, prest lan egiteko, ero irati inguruan zerbait egin elkarrekin, hori polita izango zen. Baina proiektu interesgarriren bat. Bai, ateatzen den. Ba, eskerrik asko. Ez hor, zuei etortzearren, bale? Eta ongi egon. Bale, mila esker. Behe Nafarroa ezagutzen duzu? Bai. Eta Arnegi herria? Ez. Eta ezagutu gabe nolakoa imaginatzen duzu izan daitekela? Pues ez dakit, txikia. Eta hango jendea nolakoa imaginatzen duzu? Herrikoia, laguntzen dute, beraien artean laguntzen dutela, eta egiten dutela gauzak herriarentzat. Eta uste duzu, Otsagabian bizitzeak badituela abantaiak mugaren beste aldean bizitzarekin konparatuz? Bai. Paisaiak eta ezakit. Eta desabantaiaren bat bururatzen zaizu? Pues ez ditugula dendak, eta zerbitzu batzuk falta ditugula faltan zerbitzu batzuk. Eta baduzu harremana iparraldeko jendearekin? Ez. Eta gustatuko litzaizuke izatea? Pues, bai. Horretarako zer egin beharko lukete, haiek Otsagabiara etorri, ala zu ere prest zaude hara joateko? Pues, ni hara joan eta haiek hona etorri. Eta nola gonbidatuko zenuke norbait Otsagabiara etortzera, eta baldin badator ze plan proposatuko zenioke hemen egiteko? Gonbidatu, esaten hona etortzea, eta erakutsiko nioke Otsagabiak dituen
eraikinak edo ezakit, mendira joatea edo horrela. Otsagabia egia ezagutzen zu? Behar bat gaztio ginelaik ibiliak bestan edo ala. Beraz, oroitzapenik ez hango egiaz? Ez. Ados, zer gaiten altzinuke hango erritarrak arnegira etortzeko? Ja egi edera dela eta goxoa, eta gero nahi bali maute ezagutu behar dadin egira bedat, eta gero badira aniz kartiak ederrak undarla, undarla pagola eta itxuski, eta behar dadin ikusta. Eta arneiko bestakei zigarri goxoa dira, eta igandiaik, jakoitza dira besta edera, zikirua ikinan, eta gero igandian bada kabalkada eder bat ikusteko. Berroita hamar jantzarik ilan, ordean ala, nahi bera mote zeit eder ikusi, hala. Mil esker? Ez deusetaz. Hala, zeba ginuen erraiteko arnegitik eta joan giten berriz bukatzeko Otsagabiara. Otsagabian ere bukatu dugu, beraz, hau izan da guztia gaurkoz. Mila esker oregoteagatik eta hurrengora arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.